Informazioa eskubide bat da. Askatasuna egon dadin, zer gertatzen den jakin behar dugu. Mundua den korapiloa ulertzeko, beharrezkoak dira tresnak. Tresna independenteak. Eta komunitate guztiek daukate mundua beren hizkuntzaren kristaletik ikusi eta kontatu beharra. 1980ean, egia bilakatu genuen amets bat, Euskaldunon egunkaria sortu genuenean. Baina ez da erreza izan. Arazoak, Franco ezagutu ditugu. Baina ez genuen etxi, ez genuelako nahi. Bai, geure hizkuntzan egindako komunikabideak behar ditugu. Loturarik eta katerik gabeak. Ez dugu ukatuko garaizaila direla guretzat. Sasoilatzak bizi dituela, gizarte informatzeko ezinbestekoa den kazetaritza honek, geureak. Eta laguntza behar dugula ataka honetatik ateratzeko. Denon laguntza. Bai, informazioa eskubide bat da. Alperrik galdu ezin dena. Galera handiegia litzateke. Geure mundua kontatzeko. Kantatzeko. Ospatzeko.